Listo, orain bai, kaixo, arratsaldean berriro. Eskerrik asko etortzeagatik, etxetik ikusten ari gaituztenei ere, arratsaldeon. Gaurkoa, apoaren inguruan egingo dugun bigarren hitzaldia izango da, edo bigarren multzoa. Guk irailak 2an, udalbatzan onartu zuen aurrerapenaren edukia jende aurrean jartzea. Erakusketa bat jarri da Arma plazan, gutxienez 2 hilabetean izango da. Webgunean ere informazio guztia aurkitzeko aukera
Badago ere, baina uste dugu oso garrantzitsua dela, modu erraxean eta ondo azalduta eduki guzti hau herritarrei eskaintzea. Une honetan egia da, herritarren parte hartzea benetan garrantzitsua dela, momentu hau zuen ekarpenak, zuen iradokizunak, zuen galderak, zuen kexak jasotzeko unea da, eta horrekin batera aurrera jarraitzeko aukera izango dugu prozesu honetan. Gaur Lorea Zangitu udaletxeko udal arkitektoa izango da hemen, eta baita ere Ibai Perez, Gandia, Adi Bulegoko arkitektoa, eta partaidetza prozesu honetan udalari laguntza eskaintzen ari dion pertsona edo teknikaria. Alde batetik, aurreko hilabetetan egin den partaidetza prozesuaren edukiak ezagutuko ditugu, Ibaien aldetik, eta bestetik Loreak aurrerapen dokumentu honek jasotzen duen eduki guztia azalduko digu, eta hurrengo pausoak zeintzuk izango diren. Eta bukatzeko, zuen aldetik agertzen diren galderak edo zalantzak egiteko unea iritsiko da. Beraz, nire aldetik, zer gehiago berriro ere eskerrik asko hemen izateagatik, eta espero dugu edo seguro saioa zuen interesakoa izango dela. Mila esker. Eskerrik asko, Maria. Arratsaldeon guztioi. Eskerrik asko etortzearren eta etxetik ari zareteltzako ere. Kaixo, guztioi. Oso modu laburrean, esplikatuko dizuet parte hartzearen lehengo fasean zer egin dugun eta zer ondorioztatu da. Orokorrean izan da, gerora eraikiko dugun, edo eraikitzen ari garen mekanismo batzuen oinarri hartu dugu eta gutxi gora bera termometroa jarri diogu Hondarribiko udalari, edo herriari, hobe esan da, eta ondorioztatu ditugu, hainbat gauza, orain ikusiko ditugu. Hauek dira, realitate soziala bezain konplexua den zerbait aztertzeko, gordailu logiko batzuk edo esparru batzuk aukeratu ditugu, hala nola jarduera ekonomikoa, etxebizitza, mugikortasun eredua eta bar, eta jasotako ekarpenak kutsatxo horietan sartu ditugu. Beti ere, lau begirada genituela, genero ikuspegia eta jasangarritasuna bere hiru aldaeretan, soziala, gizarte iraunkortasuna, ingurumena eta ekonomikoa. Hau pixkat metodologia aldetik. Saiatu ginen, lehenik eta behin, etxe berri batera, ni kanpotarra naiz, eta etxe berri batera zoazenean, ezagutu behar da, bertako bizilagunak zintzu direnez. Eta saiatu ginen, identifikatzen, herrian lan egiten duten eragile, elkarte, asoziazio. Hauekin egin dugu lan, hasiera batean. Esan bezala, nahi genuelako termometro hori jarri eta ikusi ze pasatzen zen. Egin genuena izan zen, bi hitzaldi, lehenengo hitzaldi sorta bat egon zen, hau da bigarren hitzaldi sorta, 6 elkarrizketa, banakako elkarrizketak hasiera, baina adibidez Altzu elkartekin 2-3 lagun etortzen ziren elkarrizketera. Identifikatu ditugun Altzu elkarte guztiekin egon gara, eta 2 talde elkarrizketa burutu ditugu. 3 talde elkarrizketa. Beti ere esparru jakin baten inguruan, bai lurralde antolamendua, bai auzoaren eskalako antolamendua, bai mugikortasuna edo hiria atsegin izatea. Gero, online galdetegi bat izan genuen, gure ustez, kexuak jaso izan genituen oso luzea zelako, baina benetan interesgarri izan zen eta Hondarribiko herriaren erantzuna sekulakoa izan zen, informazio pilo bat
Garra dago, eta askotan pasatzen da, ez bakarrik Hondarribian, fisikotasunean, presentzialean gizonezkoak gailendu egiten dira, nahiz eta guk parikidea egiten ditugu listak, hau da, 150 emakume, 150 gizonak deitzen ditugu, eta azkenean, bertaratzen dira, beti gizon gehiago, beti pasatzen da. Orduan, bai, online galdetegian emakume gehiago izan ziren, eta konpentsatu zuen pixka bat, baina, hori apuntatzen dugu, porque hobetzeko kontu bat da. Orduan, lortu izan genuen izan zen, ekarpenak lortu genituen. Bai, herritar batek esaten zigun, zai gustatzen udaletxeak nola kudeatzen duen, ez dakit, mugikortasun eredua, o kotxeak ez daukat aparketzeko tokirik. Ekarpen horretatik, joan ginen iragazten, eta ekarpen batetik hainbat ideia sortzen ziren. Ideia horiek multzokatu genituen oinarri ideia edo idea base batean, eta horiek taldetan multzokatu genituen. Hortaz, 1621 ekarpen izan genituen, itxasoentzia bezala, baina gutxi gora bera, ja hasi ginen ikusten ze pasatzen zen, ez? Non zeuden ardurak. Eta, bost talde egin genituen. Gu azterketa kuantitatiboa egin dugu batez ere, lagin txikia geneukalako, eta ez orain bezala, tailer irekiak egingo direla, nolabait guk deitu izan dugulako lehenengo fasean, herritarrak galdetegian ez, baina etortu zirenak izan ziren guk, entre comillas, aukeratu genituelako. Entre comillas hori da, interesa erakusten zuen edonor ere bererekin kontaktua jartzen ginelako. Eta horrela ardura gehien bat dago, identifikatu genituen, lurralde estrategia, mugikortasuna eta hiria atsegin izatearekin gehien bat hor zegoela ardura. Gero ikusiko dugu xehetasunean. Baina bai, topatu genituen, batez ere ardura bat gauzak nola egin behar ziren, ez? Ez zer kezkatzen dauen, baizik eta topatu genuen balioen izaera, azkenean ikusi genuen nolabait radiografia horretan Hondarribiko herriaren nortasuna ere azalduz joan zen eta identifikatu genuen jendeak ze pentsatzen duen Hondarribi dela. Hori oso importantea da, ikerketa sozialaren ikuspuntutik. Zero taldea ere identifikatu genuen udal kudeaketa planak eta herritarraren parte hartzearen inguruko iritziak normalean txarrerako. Planek ez dute zertarako balio, udal kudeaketa txarra da, horiek ere, iruditzen zitzaigun ez zirela galdu behar, eta talde bat eratu genuen. Eta beste talde bat, auzoetan gabeziak. Hau, adibidez, talde orokorrean jarri genitzaken, baina egia esan interesgarria iruditzen zitzaigun, horiek aparte izatea ondo ikusteko, ez. Horrela gero zuzenduko zaituztet, memoria irakurri nahi baduzue, topatu genituen, jendeak izaten zituen, ez dago etxe bizitzarik. Bigarren egoitza gehiegi dago. Nahi dut natura eta paisaia ondarea babestu eta lehenestu. Lo hiriaren hiri eredua, errealitate edo mehatxua. Joan ginen, oinarri ideia hauetan, etortzen ziren ekarpenak sartzen. Pilo bat daude, ez dira beste. Eta azkenean, multzokatuz, joan ginen ikusten, non zegoen ardura, ez? Eta ardura, edo obsesioak, edo gutxi gora bera parte hartzen zuen jendearen iritzia, joaten zen batez ere jarduera ekonomikoan inguruan,
monolaborantza edo monokultibo ekonomikoaren inguruan, lurralde estrategia eta klima aldaketa ardura handia zegoen, eta eta ingurumen babesare bai, mugikortasun eredua, begirada taldea azkenean azpitalde bat bezala sortu genuen, ze oso importante zen jendeak benetan nahi zuelako, esan nola egin behar ziren gauzak, eta hori importantea iruditzen zitzaigun, baliotsua, importantea baino. Hortaz, ondorioetara jozkero, lehenbizi, eta hori izan zen, talde teknikoaren arazo edo erronka handi bat, mesfidantza handia topatu genuen. Normala iruditzen zitzaigun, 2017ko apoa bertan bera gelditu delako, eta, motiboak daudelako pentsatzeeko, izapidetze hau modu batean edo bestean egingo dela, ez? Orduan, edo agian ez dagoelako parte hartzeko kultura bat eta sortzen ari gara, ez, gutxinaka. Baina bai, mesfidantza hori eta konfiantza zubiak horiek eraikitzen, denbora desente inbertitu dugu taldean. Horrek esan nahi du, telefonoz deitu, jendearekin gelditu, prometitu benetan esaten dena islatuko dela, gero erabakiak hartu behar dutenek, ikusiko dugu nola hartzen diren, baina gutxienez zuetariko batzuk agian newsletterra suskribitutat zaudete, orain dela gutxi bota dugu alternatibak eta iradokizunak nola egin behar diren. Hori da gure ardura, ez? Zuek, zuen ahotsa ez galtzea hor bidetik, baizik eta ondo bideratzea. Zeke jatzea ondo dago, baina administrazioarekin ari zaretenean jakin behar duzuen nola kexatu. Bestela ez du ezertarako badio. Orduan, bigarren ondorio nagusia da, bai Hondarribin eta bai, ez dakit, Euskal Herriko beste dozein tokitan suertatu daitekeen ondorio bat. Eta da, jendeak nahi duela ingurune seguru, oparo eta errespetuzko batean bizi, nahi hori dago, eta hori galtzeko beldurra dago. Eta bi dikotomia horren harira jolasten dugu etengabe, ezta? Bizi kalitate bat dago, hori harreman sozialetan, inguru giroan, naturan, ondarean eta ikusten da, eta hori galtzeko arriskua antzematen da, arrisku reala. Arrisku real hori batzutan sortzen da 75 urtetara, eta beste batzutan sortzen da 5 urteren buruan. Autoz mugitzeko alternatiba planteatzeko beharra izan da beste ekarpen nagusi bat, eta zentzu horretan igual egia da mugikortasun planak izan zuen artikulazioa edo parte hartzeak ere lagundu izan duela etorri den jende batek oso argi izatea, eta lanean ari den esparru horretan lan egiten duten beste eragile batzuk, ere bai, ez? Baina, evidentea da, mugikortasunarekin arazo bat dagoela eta hori aurre egin behar zaiola. Gainera, ez dut esan, baina parte hartze prozesu hau baldintzatuta dago COVID garaiko, edo post-COVID garaiko hirigintza batekin. Non guztiok, zuek antzemango zenuten, ez da, konfinamendu eta gero mundu guztiak izan du bere etxea, nolabait berriro pentsatu dut. Pentsatu du, agian ez daukadala terrazarik, beste etxe batera joango naiz, edo, ez dakit ez, beti onda norberaren etxearekiko pentsamendu bat. Hirietan ere, badago pentsamendu bat, eta jendea ari da konturatzen, espazio publikoak ezin direla nola nahikoak izan, plazak ezin direla nola nahikoak izan, mugikortasunean, igual jendeak orain bizikleta gehiago hartu du, garraio publikoan jo nahi ez zuelako, eta bar, ezin dugu ahaztu ez da ere, COVID-aren asuntoa urte bete lehenago bazegoela aldaketa klimatikoaren inguruko kezka hori mundu globalean, eta horrek ere, testuinguru horrek ere baldintzatu du, ez? Baina evidentea da, arazo nagusietako bat, bide sareen pilaketan topatu daitekela, sakabanaketan, joan etorrietan, eta batez ere modu alternatiboak nola txertatu hirigintza moderno batean, hori ere eskatzen zaio, ez, apoari.
Kezka handia hartzen da monolaborantza ekonomikoan dela eta bai turismo eta ostalaritza sektoreri dagokionez. Monolaborantza ekonomikoa antzematen da, nik egia esan ez dakit dagoen zifrekin, baina iritzi hori dago. Turismoak daukala pisu handia edo handiena, hori ikusi beharko litzateke datuekin, igual azterketa soziodemografikoaren inguruan argituko digu loreak, baina printzipioz bai errekonozitzen da eta Hondarribiko bizi ereduan txertatuta dago eta hobesten da turismoa beharrezkoa dela, ondo dagoela, baina turismoa eta kanporaketa exodoa bazterkeria edo ere nolabait batzutan lotzen da. Eta ostalaritza sektorean ere berdina, ez? Eredu komertziala, eta zaldunborda eredu bezala hartuta, ekimen horiek baztertzera jotzen du ekarpenen gehienak. Identitate gaiare oso garrantzitsua da, inkluso saio batean hitz egin genuen Hondarribiko bizi estiloaren inguruan, ez? Definitzera heldu ginen, ez? Kurioso hori ditzen zait, oso interesgarria. Batez ere, oinarritzen delako giza eskalako eta hurbiltasuneko eredu batera, ondare material eta inmaterialaren presentzia oso handia, ondare inmateriala ere euskara da, eta hori importantea da, ekarpen pilo bat lortu ditugu euskararen presentzia nola areagotu eta bar, eta identitate galera, balioan jartzen zen identitatea, beti ere, dikotomia horretan, beti ere, identitate edo nortasun galera hor arriskuan zegoela esanez. Zeren kanporatze sentsazio bat ere existitzen da. Orduan, funtsean, esaldi honek laburbildu dezake pixkate guztia, eta egiezinen presioak, merkatu immobiliarioen presioak, turismoaren sektoriak larriagotuak, areagotuak, herritarrak kanporatzen ditu, hori da antzematen dena. Ez dut esaten hori denik, hori da nik guk antzematen duguna, edo zuek esaten duzuena eta guk jarri duguna. Eta zergatik kanporatzen du, etxebizitzaren kostuari ezin diolako hemengo bertako herritarrak aurre egin, eta horren errudun gisa hartzen da bestea. Zein da bestea, kasu honetan? Administrazioa, turista, bigarren etxebizitza daukan kanpotarra, eta bar. Hori da antzematen dena. Guk jaso duguna, Orduan, dikotomia bat sortzen da, porque etxebizitza behar larria adierazten da, etxebizitza falta dagoela, eta ez dela eskuragarria, aldi berean, beldur handia dago, etxebizitza hori ez ote den sartuko merkatu espekulatibo batean. Eta merkatu espekulatiboa esaten dugunean, kanporaketa merkatu batei buruz ari gara. Porque ulertzen da, sortzen diren etxebizitzak ez direla izango hemengo herritarrek erosi ahalko dituztenak. Berriro ere, esaten dizuet, hauek izan direla gure jaso ditugun ekarpenak. Gero, datuak, evidentemente, beste kontu batzuk, etxebizitza faltaren inguruan eta bar, kontrastatu behar dira, baina hau da guk talde teknikoari bidaltzen dizkiogunak, iruditzen zaigu, hau esan dela. Bueno, besterik gabe, komentatu nahi nizuen, fase honetan, jende aurrean jartzeko fase honetan, jakin dezazuen, ez badakizue, aurrerapena edo aurrerakina eginda, dokumentu horrek ditu 2 hilabeteko jendaurreko erakusketa fasea, eta oso fase importantea da iradokizunak egiteko. Doin dokumentua, loreak esango dizuen bezala, oso malgua da. Oin da, herritarrek benetan hitz egiteko aukera beti daukate. Baina da aukera eta eraginkortasuna. Orain esan behar dira gauzak
diseinatzaileek ere ideiak behar dituztelako, eta ez da tonteri bat. Orduan, horretarako erakusketa bat antolatu dugu, Arma plazan, Mariak esan dizuen bezala. Ostiraletan, badaukagu aukera ere, beste egun batzuetan egiteko, telematikoki ere bai, baina ostiraletan pertsona bat egongo da, arkitekto bat egongo da bertan, zuen zalantzak argitzeko, o inkluso nahi baduzue erakusketa ulertzeko eskutik helduta eta arkitektoren eskutik helduta erakusketa ikusi ere, ez dago arazorik. Hitzordua hartu behar da hori bai, antolatzeko. Gero hitzaldi bi ditugu, biharkoa berdina izango da baina gazteleraz. Eta gero, ostiral honetatik hasita 3 tailer sorta izango dira. Ostiral hau, urriak 15 eta urriak 22. Bertan, bai, egingo dugu, gaurko asmoa da, ulertzea. Saio horietan egingo dugu ulertu eta entzun eta proposatu. Eta besterik gabe, referitu nahi zaituztet, beti ere ondarribia.eus/apo helbidera eta posta elektroniko honetara. apo@ondarribia.eus. Hau izkilarriz idatzita dago, baina normalez, letra normalez jarri behar da. Eta ez dakit sarreran korreo elektronikoa eman duzuen, o ja gure saretan zaudeten, baina baukazue boletin bat plazaratzen dugu, hitzorduen eta errekursoak ematen ditugu, eta batez ere daukagu WhatsAppa eta Telegram kanala, zuen esku, gurekin harremanetan jartzeko eta enterratzeko zertaz ari den. Eta besterik gabe, eskerrik asko. Mila esker bai, emandako azalpen guztiengatikan, eta orain, ondo iruditzen baldin bazaizue, ni saiatuko naiz azaltzen, laburki, aurrerakinak dokumentuak gauza asko ditu, baina saiatuko naiz alderdi garrantzitsuenak azaltzen. Bai. Bale, listo. Lehendabizi, azaldu nahi dizuet, zertarako balio duen plan orokorraren aurrerakinak, ze espero daiteken dokumentu honen gandikan eta ze pauso emango diran hemendikan aurrea. Gero, baita ere oso era laburrean azalduko dut apo bat izapidetzeko zein fase pasatu behar diran eta nola egiten den. Hirugarrenez, oso labur baita ere azalduko dut arau esparrua zein den, oso gainetikan joango naiz, dakizutenez, apoa ez da dokumentu isolatu bat. Zuk ezin dezu plan orokorrean nahi duzuna idatzi. Gainetik araudi sektoriala eta lurzoraren legeak eta bar ditugu, eta baita ere gainetikan lurralde plangintza dugu. Eta horiek finkatzen dute zer egin dezakegun eta zer ez. Eta oso laburki ere, baina nahiko nituzke pare bat gauza aitatu. Eta gero azaldu nahi dizuet, zer dan, ose eduki daukan aurrerapenak. 5. puntua ez dugu jorratuko guain gontan. Lehen esan deten bezala, aurrerapenaren helburua da iritziak eta jasotzea. Helburua da gogoeta edo hausnarketa sustatzea. Pentsatzea zer egin daiteken eta zer ez. Eta oinarria dan dokumentu honekin helburuak eta irizpideak finkatu. Hau da, nolabait eztabaida sortzeko balio duen dokumentu bat da aurrerakina. Zer gauza egin daitezken proposatu egiten dira, zein irizpide jarraituko diran edo zeintzuk diran aurkitu diren arazo nagusiak eta azaltzen dira, eta horrekin eztabaidatu ondoren erabakitzen da helburuak eta irizpideak. Helburuak eta irizpideak plenoak onartu egiten ditu,
politikoek erabaki egiten dute eta beraiek finkatu egiten dute, APOa dokumentua zertan oinarrituko den eta zer egingo duen. Eta behin helburu eta irizpideak finkatzen dianean, orduan hasten gara APOa idazten. Hori da. Nolabait, aurrerakina abia puntua da, ez? Bale. Horrela, izapidetze faseak, urrengo hauek dira. Lehendabizi erabakitzen da plan orokorra egingo dela, gure kasuan ikusi zanean epaitegi gorenak bertan bera usten zuela indarrean zegoen APOa udalak erabaki zuen beste APO bat idatziko zela, eta erabaki hori boletinean publikatu zen jundan urteko irailaren 8an, behin erabaki hori hartuta, APOa aurrerakina idatzi egiten da, dokumentuak berak bi atal nagusi ditu, batetikan diagnostiko bat egiten da, hau da, aztertu egiten da, zeintzuk diren topatu daitezken, zein da egoera sozioekonomikoa, zeintzu diren erronka nagusiak, ze arazo topatzen ditugun hirian, eta gero aurrerakina bera idatzi egiten da eta alternatibak proposatzen dira. Hori egiten denean aurrerakina jendaurrean jartzen da. Hori da orain egiten ari garena. Dokumentua plazaratu egiten dugu, erakusketa jartzen da, interneten jartzen da, edozeinek aztertu dezan, eta proposamenak eta iradokizunak jaso egiten dira. Dokumentu hori osatzeko eta horrekin hausnarketa bat egiten da eta onartu egiten dira, udalbatzak onartu egiten ditu irizpide eta helburuak. Hau da, zertan oinarrituko den APO dokumentua. Eta hori da. Eta hau egiten denean, APOa idatzi egiten da. Badakizute, APOa dokumentu tekniko badela eta baita ere juridikoa. Batetikan antolamendu proposamendu ematen du, baina baita ere arauak ezartzen ditu. Zer eraiki daiteken eta zer ez. Nola izango dian etxeak, zenbat metro karratu izango dituzten eta bar. Hori guztia APOaren dokumentuan egiten da eta lehendabiziko proposamen bat egiten da hasieraz onartzen dana. Hasierako onespeneko dokumentua ja APO dokumentu oso bat da. Eta dana ondo baldin badago, berez aldaketarik eluke euki behar. Baina dokumentu honek izapidetze luze badu. Udalbatzak hasieraz onartzen duenean, hainbat txosten eskatu behar dira esku hartzen duten administrazio ezberdinei, jendaurrean jartzen da eta herritarrek egin ditzaketen alegazioak ere jaso egiten dira, jasotako horrekin dokumentua zuzendu egiten da, akatsak zuzendu egite zaizkio, eta behin-behineko enorpena emate zaio. Udalbatzak berriro dokumentuari ontza ematen dio, eta orduan Euskal Erkidegoko lurralde antolamendurako batzordera bidaltzen da. Batzorde honek dokumentua aztertu egiten du eta begiratu egiten du lurralde antolamenduarekin bat datorrela. Eta ontza ematen dionean, behin betiko onartu daiteke dokumentua. Behin betiko onartu ondoren, publikatu egiten da, eta publikatzen danetikan 15 egunera indarrean sartzen da. Tramite guzti hauek normalian nahiko luze irauten dute. Arau esparruari dagokionez, oso labur bi gauza bakarrikan aipatuko ditut, dakizutenez, edo aurreko saiotan etorri baldin bazete, badakizute aeroportuak menpekotasun batzuk sartzen ditula, kostako legiak adibidez ezarri egiten dula hondartzan ezin dela eraiki eta urertzetikan hainbat metrotan sortzapena dabela baita ere eta bakoitzak ezin dula nahi duna egin, baita ere lurralde antolamenduak adibidez landalurrari dagokionez hainbat gauza ezartzen ditu, baina garrantzizkoenak edo gaur onara berriro ekarri nahi ditudanak bi izango dira. Bat, lurralde plan partziala, dakizutenez Hondarribila Donostialdea Bidasoako lurralde plan partzialaren barruan dago, eta lurralde plan honek finkatu egiten ditu herriaren plangintzan egin daitezkeen edo jarraitu behar ditu ardatz nagusiak, eta bertan ezartzen da zein izan daiteken etxe bizitza kopurua.
eta gure lurralde planak ezartzen du 1775 2000 bat etxe bizitza berri baino tarte hortan eraiki behar dirala. Hau da, ezin da 1775 baino etxe bizitza gutxio proposatu, ez da 2000 bat baino gehiago. Gerora, beste dekretu bat onartu zen, eta lurralde gidalerroak onartu direnez, 1775 kopuru hori baino gutxio egin daiteke. Ze, beko muga hori kendu egin da. Beraz, hori da plan orokorrak proposatuko, plan orokorraren proposamena bi zenbaki horien artean egongo da. Eta bigarren aitatu nahi nuena, da jarduera ekonomikotarako, lurzorua lortzeko eta saltoki handitarako plan sektoriala. Plan honek zehaztu egiten du, lehen aipatu duten lurralde plan partzelarekin batera, zenbat lur zailkatu daiteken jarduera ekonomikotarako. Eta esaten duena da, Zubietako enpresa parkea, autonomia erkidegoko maila baduela, hau da, ez daukala bakarrikan herri maila, baizik eta eskualdeko maila daukala, eta kanpo gelditzen da. Zubietarako Irun eta Hondarribia artean 25-40 hektarea aurre ikusten ditu, eta hortaz aparte, Hondarribian 10 hektarea, hau da, 10.000 metro kuadro baino gehiago ezin dirala zailkatu. Eta kontuan hartuta, lehendikan jarduera ekonomikotarako oso lur gutxi dagoela, gero aipatuko dizudanez, muga hau, nahiko murritza da. Baita ere, merkataritza ekipamendu handiei dagokionez, kontuan hartu behar da, Hondarribia B kategoriako herri badala, eta horregatikan 15.000 metro kuadro baino gehiagoko merkatal zentro handirik ezin da onartu. Orduan, aurrerapen dokumentuaren edukilaren inguruan, lehen aipatu detenez, bi atal nagusi dauzka, batetikan azterketa sozio-urbanistiko bat egiten da, eta bertatikan hainbat ondorio eratortzen dira, eta bigarrengo zatian proposamenak egiten dira. Hau da, esan egiten da, zein eremutan eraiki daiteken eta zer eraiki daiteken. Bizitegi parkeari dagokionez, lehen ibaik zerbait egitatu du, baina hainbat erronka aurkitu ditugu. Batez ere, oso nabaria eraikitako parkea oso sakabanatua dela. Hau da, Aldezarra eta Marina eta herri muina kenduta, eraikitako parkea gehien bat dira solairu gutxiko etxeak jardinez inguratuta, eta biztanlegoa oso sakabanatuta dago, eta baita ere mendira joaten zarenean ikusten dira etxe bizitza isolatu asko daudela. Baita ere ikusi da etxe bizitzak eskuratzeko zailtasuna daudela, batez ere etxe bizitza erosteko gaitasun txikiena duten biztanleen artean. Mendelu auzoa birgaitzea premiazko zerbait dela, hori ere oso nabaria izan da. Izan ere, Mendelu Hondarribia eta Irunen artean dagoen eremu bada, eta bi hiriek duten funtzionamenduagatikan, azken finean bat bakarra izango balira edo funtzionalki lotuta daude, eta auzo horrek dauzkan gabezia batzuk hobetu daitezke edo hobetu beharko lirateke. Baita ere, nik usten dut gaur egun egiten den edozein plangintzak oso kontuan hartu behar duen zerbait, irisgarritasuna bermatu eta birgaitze energetikoa, jasangarritasunari lotuta. Eta baita ere ikusi da, Hondarribia daukan bizitegirako joera hori nolabait gainditzeko, erabilera batzun eta besteen arteko bateragarritasuna ere aztertu beharreko zerbait dela.
Ibaik aipatu duenez, partaidetza prozesuan argi ikusi da herritarren iritzia presio inmobiliarioaren inguruko hausnarketa hortan. Turismoak handiagotuta herritarrak kanporatu egiten direla eta etxebizitza bat lortzea Hondarribian guztientzako ez dela gauza erraza. Orduan, bai, espekulazioaren, hori, etxebizitza gehiago sustatzen baldin badia, espekulazioa areagotu egingo dela, eta kanporatze hori ere arrisku badela. Bai ikusten da kontraesan bat parte hartze prozesu hortan, izan ere, babes ofizialeko etxebizitza edo bertakoentzako etxebizitza beharra nabari ikusi da, baina baita ere kanpokoek edo etxebizitza gehiegi eskaintzeak ekarri ditzaken arriskuak, eta pentsatzen dut hor oreka bat bilatu beharko dugula. Jarduera ekonomikoei dagokionez, kontuan hartu behar da, orain arte jarduera ekonomikotarako oso lur gutxi dagoela sailkatua. Hau da, eremu industrialik ez dago edo oso gutxi daude. Eskapatxuloko eremua da dagoen eremu handiena eta Irundik oso gertu dago. Ikusi da, industrialako edo jarduera ekonomikotarako lurra baliatzea, beraz, oso interesgarria izan daitekela eta herriaren etorkizunerako garrantzitsua. Lehen aipatu danez, hau ere parte hartze prozesuan nabari ikusi da. Jarduera ekonomikoari dagokionez, lehendabiziko sektorearen alde egin eta kalitatezko industria eta zerbitzuak lortzea oso garrantzitsua ikusi da. Espazio libre eta berdeguneen inguruko hausnarketan, esan behar da, Hondarribiak, hemen bi kategoria daude, batetikan berdegune, hau da, parkeak eta jardinak eta bar, eta bestetik oinezkoentzako guneak, plazak eta. Hondarribiako kasuan, 150.000 metro baino gehiago daude espazio libreetako, eta horrek legeak ezartzen duen estandarra soberan betetzen du. Hala ere, eremu berriak eraikitzen dianean espazio berde eta oinezkoentzakoak baliatu beharko ditugu, baina baita ere ikusi da bete behar berria ditugula eta erabilera berria daudela, adibidez, bizikleteek orain, oaindala urte batzuk ez zuten garrantzi bat hartzen hasi dira, eta hauentzako espazioak bilatzea interesgarria dela pentsatzen dugu. Ekipamenduen inguruan, aipatu behar da, aurreko arau subsidiarioak onartu zirenean, hainbat ekipamendu bultzatu ziala, adibidez, hemen gauden itxasetxea, musika eskola, eta bar, eta maila hortako ekipamendu gabeziarik ez da ikusi. Baina, herritarren parte hartzean, hainbat atera dira, eta horiekin, plana idazten dugun taldeak bat gatoz. Erdigunean, bilera gune bat behar da, herritar guztientzako erreferentea izan daitekena, merkatu bat, gaur egun merkatua karpa batzutan jartzen da, eta batzutan toki batzutan da, beste batzutan beste toki batian egiten da, eta jakinda lehen sektorea sustatu eta bultzatu nahi dela, uste dugu bere bizikoa izango litzatekela merkatuarentzako toki finko egoki bat topatzea, kulturarako gune bat, eta baita ere aurrentzako, gazteentzako, elkartetzako eta emakumeen topalekutarako ekipamenduak hobetzea. Hauen baita ere beti aipatu behar da, zeharkako gaiak ere baditugula berez hiri plangintzari ez dagokionak, baino nolabait plangintzan
nolabaiteko eragina izan dezakeenak, edo alrebez, plangintzak zeharkako gai hauetan eragina izan dezaketela. Adibidez, euskararen kasua, nabari, eraikitzen danean, etxe berriak egiten dianean, kanpoko jendea etortzen danean, euskarak duen egoera soziolinguistikoa aldatu egiten da. Eta horrek eragin kaltegarria eduki ez dezan, neurriak hartu behar dira, eta hausnarketa bat egin behar da, eta ikerketa bat. Genero ikuspegia ere, berdin, berez, plangintza neutroa izan liteke, baina hori ez da egia badakigu, hiriak diseinatzen ditugunean, horrek ez duela eragin berdina gizonezko eta emakume hontan. Orduan, begiratu egin behar da, eta genero ikuspegia ere kontuan hartu behar dugu hiria diseinatzen dugunean. Eta azkenik ez, badaude gehiago, baina 3 bakarrikan ekarri ditut garrantzizkoenak iruditu zaizkidalako, klima aldaketa. Badakigu klima aldaketa badatorrela, eta horretarako prest egon behar dugu, eta plangintzak kontuan hartu behar du zer datorren, eta tresnak sortu beharko ditu, horiei aurre egiteko. Batez ere, Hondarribian egonda, uholdei dagokion neurrian, baita ere, luiziak eta ekiditeko neurriak hartzeko garaian, eta azkenik kontuan hartuta beroak eduki dezaken efektua. Eta kasu honetan, bero uhartea aipatzen da, izan ere, hiriak beti temperatura handiago duelako badakizutenez, eraikinek beroa xurgatu egiten dute. Eta neurriak hartu behar dira, jakinik temperatura igo egingo dela, horrek populazioarengan eragin kaltegarriak eduki ez ditzan. Hau izan da, diagnostikoak eduki ditun ondorio nagusienak, eta ikusita ze arazo topatzen ditugun edo ze gauza ikusten ditugun hiria aztertzen dugunean, estrategia bat finkatu egin behar da, eta bai erronka eta bai helburuak finkatzen ditugu. Erronkaren inguruan kontuan hartu behar da, lehen aipatu dudana, bizitegi espezializazioa. Etxe bizitzen presioa dela eta bertako biztanleriak zailtasunak ditu etxe bizitzak bertan erosteko eta behaien hirian bizitzeko. Hemen, aipatu behar da baita ere, erabilera turistiko etxe bizitzak eta antzeko fenomenoak duten eragina. Bigarrengoz, dentsitate baxuaren ondoriozko hiri sakabanatzea. Auzoak sakabanatu egiten dira, oso dentsitate baxua dute, eta horrek eraginak dauzka bai mugikortasunean, ze kotxe pribatua edo garraio pribatua izaten da ia aukera bakarra, dentsitate gutxi horrek garraio publiko, fundamentozko garraio publikoa zaildu egiten duelako, eta baita ere ingurumenean eragin kaltegarria dauka lur asko baliatzen delako etxe bizitzak eraikitzeko. Baita ere, eta hau dentsitate baxuaren eragina da, eremu askotan daukagun urbanizazioa ez da nahi bezain ona. Eta kontuan hartu behar da, kasu askotan, espaloiak ez dutela nahikoa zabalera, aparkaleku gutxi dagoela, eta hainbat gabezia ikusi dituguna eraikita dagoen hirian. Baita ere, ikusi da, mendian, Jaizkibel mendigunean, etxe bizitza asko dagoela. Ez dira bakarrikan baserriak, baserri gutxi dago, baina txalet o etxe bizitza izolatu asko dago. Eta, hau, alako modeloa, eraikitzeko modelo hori ez da bat ere jasangarria. Batez ere, lurzoraren konsumoa oso handia dalako, eta baita ere, sustatu nahi den lehen sektoreko nekazaritza erabilera zaildu egiten dulako, bizitegi erabilera, kompetentzia egiten diolako nekazaritza erabilerari. Jarduera ekonomikoei begira, kontuan hartu behar da,
zerbitzuen sektoreari, hau da, turismoa, zerbitzuak eta barri bideratuta dagoen herria dela, lehen aipatu dudan industrialako lur gabezia horrek eraginda, monokultibo hori edo ikusi da ez dela desiragarria edo horrei zerbait egin beharko geniokela. Eta azkenik, Zubieta urbanibia eremua garatzeko egon diren zailtasunak. Helburuari dagokionez, aurtengo apirilaren 15ean Hondarribiko udalbatza bildu egin zen, eta aho batez erabakizun plan orokor berriak kontuan hartu beharko zitula, egoera berria, arauak, herritarren parte hartzea, gomendio teknikoak eta erabaki politikoak. Eta etorkizunari begirako ikuspegi holistiko bat ezarri behar zuela. Eta, hau da, printzipio horrek izan beharko ditu oinarri. Antolamendu proposamenei dagokienez, 3 antolamendu proposamen ikusi dira edo finkatu dira aurrerakinean, baina 3 proposamen hauen helburua hausnarketa eta eztabaida sustatzea da. Hau da, ez dira 3 proposamen finko eta bat edo bestea aukeratu behar da ez. Tarteko edozein gauza onartu daiteke eta segurazki tarteko edozein gauza sartuko da. Jarduera ekonomikoei dagokionez, ikusita gabezia nabari bat dagoela, erabaki da, o proposatzen da, legeek onartzen diguten maksimora joatea. Eta gaintxurizketako gainean, plangintzak baimentzen digun 10 hektaria horiek sartzea. Eta horretaz gain, Zubietako eremua sailkatzea. Beraz, gaintxurizketan proposatzen dira, lehen existitzen zen bidaurreta eremua eta Elbiztieta, eta, bidaurreta eta Zaldunborda, eta hoiei eranazten zaie, Zaldunborda gaina aurreko plan orokorrean ere existitzen zena, eta Elbiztieta eremua 10 hektaria hoitara iritsi arte. Horretaz gain, Zubietan bi aukera proposatzen dira. Batetik aurreko planean aurre ikuste zen, bai aurreko planean eta baita arau subsidiariotan aurre ikuste zen konpatibilizazio plana. Konpatibilizazio plan bat da bi herriek adosten duten plangintza bat. Bilek onartu behar dute, eta hau da, berez lurralde planak aurre ikusten duena, eremu osoa hartzen du, ikusten dezutenez, bai ospitala, bai ikastola, eta, Zubietako eremu guztia hartzen du, eta baita ere ikusi da bigarrengo aukera bat, ikusirik Zubieta garatzea zailtasunak izan dituela, eta plan partzial baten bidez bideratu daitekeen egitasmo bat ere proposatu da. Proposamen honek berez azalera txikiagoa dauka, baratzaketa ez ditu hartzen, eta Hondarribian bakarrikan garatuko litzateke. Horrek izapidetzea erraztu egiten du dexente, ze ja, Irunen iritzia jasoko da, baina ez dezu Irunen ez da ezerre izapidetu behar, baina txikiagoa izango litzateke. Hemen ikusten denez, lehendabiziko proposamenak Zubieta urbanibia bilak hartzen dituna 4.500 lanpostu proposatzen ditu Hondarribian, eta bigarrenak plan partziala hartzen duenak txikiago izanez 2.500 da piku. Bizitegi parkeari dagokionez, proposatzen dira hainbat jarduketa mantentzia aurreko plan orokorrean zeudelako. Kontuan hartu behar da, aurreko plana indarrean zegoela erori egin zen, eta badaude egitasmo batzuk oso aurreratuta zeudenak, eta horiek berreskuratzea eta zeuden bezala onartzea proposatzen da. Batez ere, badaudelako herritarrak, hemen etxe bizitzak erosita dauzkatenak, edo
oso aurreratuta daudelako. Batez ere, Montañenea eta Madalenako kuboa eta baita ere Basako. Baina Basakon oraindikan plangintza, plan partzial bat idatzi behar da, eta ez dago horren aurreratuta, baina baita ere pentsatu da komeni dela hauek berreskuratzea zeuden bezala. Baita ere, proposatu egingo dira, eraikita dagoen hirian, hainbat jarduketa. Zuzkidura jarduketak, orain azalduko ditudanak, eta baita ere ondarea babesteko bi jarduketa, Aldezarreko eta Portuko plan berezia. Plan berezia hauen helburua izango da, eraikita dagoen ondare hori babestea, batez ere. Eta baita ere hiria berroneratzeko jarduketak. Hau da, plan berezi bat Mendelun. Bale. Zuzkidura jarduketak proposatzen dira, zuzkidura jarduketa bat da, eraikita dagoen hirian, eraikin gehiago sartzen direnean. Ikusi dira, hainbat tokitan, espazio nahikoa badagola, etxe bizitza kopurua handitu ahal izateko. Eremuiek identifikatu egin dira, eta bertan proposatu egiten da etxe bizitza berrien eskaintza handitzea. Honekin lortu egiten dugu hiria trinkotzea, hau da eraikigarritasuna handitzea, baita ere lagapenak lortu daitezke, eta lagapen horien bidez helburua izango litzateke espaloiak hobetu, bidegorria jarri, aparkalekuak ere handitu, eta bar, eta horrekin hiribilbea hobetu daiteke. Eta baita ere, lortutako etekinekin asmoa izan daiteke eragindako komunidade edo jabego horiek behaien eraikinak birgaitzeko edo rehabilitazio energetiko bat proposatzea edo egogailua jartzea eta bar. Hemen ikusi ditzakezue zeintzu diran, asko dira, eta ez ditut danak banan-bana azalduko bestela bilar arte hemen egongo gea. Baina, gutxi gora bera, asmoa hori da. Bai ikusi da, toki askotan, jarriñako oso handia diela, eta benetan soberan espazioa dagoela etxe bizitza kopurua handitu ahal izateko. Kontuan hartu behar da, hori bai, halako zerbait egiteko, bertan bizi diren guztien adostasuna behar dela. Orduan, badakigu, segurazki denak ez direla aterako, baina, ikusiko da. Bestalde, Mendelu Eskapatxuloko plan bereziari dagokienez, ez daki gogoratuko duzuen, baina orain dela pare bat urte, aurretiazko dokumentua idatzi zen. Mendelu Eskapatxuloko plan bereziaren lehendabiziko zirriborro bat egin zen, eta jendaurrean jarri zen. Dokumentu honek bi proposamen zeuzkan, batetik orain dagon eraikitako parke hori birgaitzea, hau da hobetzea, eta beste proposamena izango litzateke eraikinak ordezkatzea. Eta ikusita plan orokorra bertan bera gelditu dela, plan hortatikan eratorritako plan berezia baita ere. Orduan aurrerakinak proposatzen du egitasmo hori berreskuratzea eta partaidetzaren bidez ikustea ea ze aukera gailentzen den edo zer egingo den birgaitu edo ordezkatu. Orduan, lehen aipatu dutena, Montañenea, Madalenako kuboa eta Basako mantendu egingo dira, zuzkidura jarduketak proposatuko dira, Aldezarren eta Portuan plan bereziak proposatuko dira, eta hiria berroneratzeko jarduketak egongo da Mendelun. Horretaz gain, plan orokor batek egiten duen, deukan ezaugarri nagusiena, da lurra berria salkatu egiten duena. Eta bizitegi parkeari dagokionez, 3 alternatiba aurkeztu dira, eta 3 alternatiba hauen helburua da, ikustea, ea erabakitzea zenbat hasi behar den hiria. Orduan,
Lehendabiziko alternatibak ia 2.000 euroen etxe bizitza berri proposatzen ditu, bigarrenak 2.150 eta hirugarrenak 1.800 eta ia 75. Ikusiko duzutenez, alternatiba batzuetan hainbat sektore errepikatu egiten dira, horregatik handa. Ze asmoa da sustatzea edo nolabait fokoa jartzea etxe bizitza kopuruan. Erabaki behar bai da zenbat etxe bizitza nahi ditugun. Zenbat etxe bizitza nahi dan, esan nahi du zenbat biztan leukiko ditun Hondarribiak biharko egunean. Beraz, Karmeldarrak danetan proposatzen da, Sorondonea 1 eta 3 alternatiban, Mandobidea 1 eta 3 alternatiban, Tudelenea botika 1 alternatiba guztietan, Tudelenea botika 2, 1 eta 2 alternatiban, Montañenea alternatiba guztietan eta Etxenikenea baita ere. Azkenik, Basako ere alternatiba guztietan proposatzen da, batez ere aurreko planak ere egitasmo hau hartzen zuelako. Karmeldarrei dagokionez, Donostialdea Bidasoako lurralde planak egitasmo hau jaso egiten zuen eta premiazkotzat jotzen zuen. Kontuan hartu behar da, 1 eta 3 alternatibetan jasotzen denak lur hustutzeak hartzen dituela eta hemen eraiki ahal izango lirateke 200 eta 150 etxe bizitza inguruan, baina erabakitzen baldin bada Zubietan plan partziala bideratuko dela, lur hustuketak ez dira egongo eta 3. alternatiban jasotzen den Karmeldarretako egitasmoak 150 etxe bizitza baino ez ditu hartzen. Bigarren aukera hontan, Karmeldarrak, etxe bizitza gorriz dauden marraztuak, horiz dagoena ekipamenduak izango lirateke. Orduan, Karmeldarretan ekipamentu handi bat egongo litzateke hustuketak ez baldin badaude. Hemen aeroportuak eragin handia du eta zortasunak betetzeko zailtasunak izango genituzke. Sorondoneako eremua amuten atzean geldituko litzateke, eremu hau 1 eta 3 alternatiban jasotzen da, gutxi gora bera 200 etxe bizitza izango lirateke, asmoa izango litzateke amuten etxe bizitza gehiago eraikiz, auzo horren garrantzia handitu. Baita ere, Pipus eraikinean ekipamendu pribatu bat ezartzea eta auzo honei garrantziago eman, biztanle gehiagokin, baita ere amuteko urbanizazioa hobetzea. Eta bide bat sortzea, amute eta mendebaldeko bidea lotuko lituzkenak. Bide hau, mandobidea izena duen eremutikan pasatuko litzateke. Mandobidea justu Arkoilako gainean eraikia aldan eremu bat da, Sorondoneakin lotuta egongo litzateke, hor errepide bat sortuko genuke eta hemen gutxi gora bera 80 etxe bizitza bat edo sartuko lirateke. Hemen errepide bat sortuko genuke, bide berri bat sortuko genuke eta Kosta kalean dauden arazo batzuk konponduko genituzke. Baita ere, eremu hontan dauden urbanizazioaren gabeziak ere erabat konponduko lirateke. Eraikuntza berriak urbanizazio berria ekarriko luke behakin. Tudelenea botikan
bi egitasmo daude, bi aukera daude, bat eta hiru alternatibetan hau bakarrikan islatzen da, hau da, mendebaldeko bidetikan pixkat zabaldu egingo litzateke landalurretara, kontuan hartu behar da, hau eraikitzeko garaian, mendebaldeko bideko trafikoa bideratu egin beharko litzatekela, segurazki abiadura jetxi eta zebrabideak eta bar jarri, lehendabiziko fase batean, errepidetikan gertuen dagoen eremua urbanizatuko litzateke, baita ere ikusi da beharra gaur egun garbigunea kokatzen den eremu hori ustu eta garbigunea txiplao batzekaldera eramango litzateke. Tudelenean beste aukera bat badago 207 etxe bizitza hartzen dituena. Hau eraikitzen baldin bada, gaur egun dagoen agroaldea tokiz aldatu beharko litzateke. Eremu hau oso egokia da eraikitzeko, laua dalako eta arazo gutxi ematen ditulako, baina baita ere arrazoi berdinak diala medio oso egokia da lehendabiziko sektoreko, hau da, nekazaritzarako jarduketak egiteko. Honetaz gain, montañenea lehen aipatu duguna alternatiba guztietan jaso egiten da, ze egitasmo honek xehetasun azterketa bat zeukan, urbanizazio proiektuare badauka, eta ia baimena lortzeko zorian zegon, orduan erabaki da mantentzea plan orokorrean, aurreko plan orokorrak jasotze zuten ezaugarri berdinekin. Labrederri inguruan baita ere eremu berri bat proposatzen da, Etxanikenea izena jarri diogu, eta otorreko aldapa inguruan kokatuko litzateke, honek ere 200 bat etxe bizitza hartu alditzake. Eta azkenik, Basako aurreko plan orokorrak ere hartzen zuena, APO berriaren aurrerakinean jaso egin dugu. Basakoko eremuak plan partzial bat zuen, hau da, bere plangintza nahiko garatua zuen, plan partzial hau izapidetzea ez ginen iritsi plan orokorra bertan bera gelditu zalako, baina plan hortan jasotako proposamena bere horretan jaso egin da aldaketarik gabe. Horrela, lehen aipatu detenez, 3 alternatiba jasotzen ditugu, 3 alternatiben helburu hau ez da bat edo beste aukeratzea, baizik eta etxe bizitza kopuruaren inguruko eztabaida sustatzea, eta pentsatzen dut, azkenean plan orokorrak edo plan orokorraren hasierako proposamenak ez dula jasoko 3 alternatiba hauetako bat ere ez, baizik eta erdibideko zerbait, edo agian proposamen berria jasotzen ditun beste zerbait. Azpiegituren inguruan, proposamenak oso zehatzak dira, Mendelu Eskapatxulon ekaitz handel bat dago, hau da, tanke de tormentas, hori lurperatu egingo da edo tokiz aldatuko da, eta baita ere lurperatu egingo da, ze, orain dagona hori lurperatu edo kendu egingo da, baita ere Guadalupe inguruan hornidura biltegi berri bat behar da ur potablea eukitzeko,
Bale? Eta lehen aipatu detenez, akartegiko garbigunea bai proposatu egiten da tokiz aldatzea. Izan ere, inguruan etxe bizitza gehiago eraiki baldin bada, garbiguneak arazoak, segurazki arazoak emango ditu, eta pentsatu da, hobe dela txiplau ingurua eramatea, han jarduketa ekonomiko inguru bat izanik, arazo gutxi emango ditu dalako. Zuzkiduren inguruan, bai ikusi da, bai proposatzen da plaza estali bat, 3 alternatiba ezberdin bideratu dira plaza estali hau jasotzeko, bat Martxoak 8 plaza, bigarrena Itsasargi kalearen hasiera, eta 3. Arrantzale auzoko plaza. Baita ere proposatzen da, erakusketa areto bat Aldezarrean, San Felipe balartean Aire Zabaleko agertoki bat, Txandakako aparkalekuak, zuzkidurako bizitokiak, edo babes publikoko etxe bizitzak Laberderren, kirola ekipamenduak Tudelenea botikan, Zubietan eta Karmeldarretan zehaztu beharreko ekipamenduak, hori bertako plana garatzen denean ikusiko da zer dan behar dana eta finkatuko ditugu ekipamendu horiek zer izango diran, eta aurren jolastoki estali bat Karmeldarretan. Ez da oso ondo ikusten, Portu auzoan plaza estalia eraikitzeko proposamena jaso dira, eta honekin gutxi gora berak planaren aurrerakinaren edukiaren errepaso azkar bat egitea saiatu naiz behintzat. Orduan, edozein galdera edo baldin badaukazue, mesedez. Gaixuak, ja xiskoen dautzitut. Ez, urrengoari eman, porque oso ondo labur biltzen du nik uste orain nahi duguna. Internetez ari garenez, galderak egiteko orduan, kideak jarriko dizue mikrofono bat gertu, etxetik entzun aldezaten. Edo nola ere, ez dakit korreo elektronikoa eman duzuen, baina guztiaren akta eta aurkezpenak eskeiko ditugu, patxadaz aztertzeko informazioa delako, Loreak egin du orduta gutxi, informazio pilo bat eman dizue eta normala da burua pixot bero izatea. Horein, nahiko genuke jakin galdera zuzenik dauden. Estela, gorazten dizuet, ostiral honetan bertan, tailer bat izango dugula patxadaz hitz egiteko gauza guztien inguruan, eta bihar ere errepikatu dezakezuela, gazteleraz, baina errepikatu dezakezuela, baina orain daukagu aukera zuzenean galdera bat. Kaixo. Bai. Nire galdera da, bali badago okupazio bat, jendearengan etxe bizitzetako asko gelditu daitezkela, bigarren etxe bizitza bezala, merkatu espekulatiboak sartu daitezkela, kopurutik aurrera zer neurri edo aurreikusten diren etxe bizitza horiek merkatu espekulatiboan gelditzeko azten dut. Bizitza horietako zenbat izan daitezke babestu, edo zer bestelako neurri aurreikusten. Azkenen, bizitzaile batean, kopuruaren inguruan bai izan bat dela, baina ez bakarrik. Espekulazioaren kontra dagoen tresna nagusia, babes ofizialeko etxe bizitzak sortzea da. Eta baita ere, lurzoru publikoak eratzea. Udalak erosten baldin badu lurra eta udalak sustatzen baldin badu, udalak bere lurretan nahi duna egin dezake. Babes ofizial etxe bizitza kopurua legeak zehazten du. Eta lurraren zailkapenaren arabera izaten da. Lurra urbanizagarria baldin bada, babes ofizialeko etxe bizitza kopurua 75% da. Tasatu eta babes ofizial artian. Eta baldin bada, hirilurra 150%.
hor jolasten duzu, gero, etxe bizitza libreak sustatzen dituenaren esku gelditzen da. Eta orduan normalian merkatuak baldintzatzen du, eta kanpotarra diru gehiago baldin badauka, kanpotarrak erosten du etxea, eta horren kontra udalak ezer gutxi egin dezake. Guk ez daukagu gaitasunik hortarako. Orduan bai, nik usten dut, babes ofizialen etxe bizitzak bultzatzeko apustua egin behar dela, nahi baldin badugu Hondarribitarrak, Hondarribitar guztiak, Hondarribian bizitzeko aukera edukitzea, zalantzari gabe. Hor agertu dituzun zenbaki horiek dira, ez dira zuzkidura jarduketan da? Barne sartuta daude, baina aipatu deten 1.700-2.000 euren kopuru hortan ez dira zenbatzen. Bale, osake, zenbaki horretatik, 175 babes ofizialekoa izan beharko litzateke, gutxi gora bera? Begiratu berdezu zelur zoron. Hor, oreka topatzea komplikatua da. Ze berez, zu, lehentasuna eman berko zenioke hirilurrak birgaitzeari, ze lur gehiago ez dezu hartu nahi, eta lur berriak, lur urbanizagarria, hau da, orain landalurrak dianak okupatzen baldin badituzu, ingurumeneako kaltegarrio da, baina babes ofizialeko etxe bizitza gehiago lortzen dituzu. Eta hor, oreka bat topatu behar da. Ze batetikan, babes ofizialeko etxe bizitzak lortzeko ona dana, hau da, landarlurrak gehiago okupatu egitasmo berriak egin, ingurumenarentzat kaltegarria da, eta lehendabiziko sektorearentzako kaltegarria da, ze lur berriak okupatzen ari zea, eta badakigu danok, hobetxe egin berdala, eraikita dago niri hortan parte hartzea edo hor sustatzea gauzak. Hori da eztabaidarako puntu bat. Bai, hemen ez dago ondo edo gaizki, hemen dana oreka bat topatzea da. Ez galderarik? Bai, bota. Ez, segi. Hortako gaude, Bai. Hor, bi egitasmo nagusi daude, bat, Zubieta hartzen duena, Zubietako konpatibilizazio planak edo konpatibilizazio planaren aurrerakinak, bai aurre ikustezun, Gipuzkoa 636 errepidea bikoiztea, baita ere egitasmo badago Aldundiaren aldetikan aireportuko bidea bikoizteko, horiek ikusi beharko dira azkenean aurrera teatzen dian, ze Aldundiak daukan errepide plana, azkenengo errepide planak, adibidez, Zubietan proposatzen zen biribulgunea handi hori kendu egin du. Nabarile da Hondarribitikan atera eta sartzeko arazoak daudela, trafiko arazoak beti egon izan dira, hor ikusi egin behar da, ze bi aukera dauzkazu. Trafikoarekin ere berdina gertatzen da. Bi aukera daude, edo errepideak handitu egiten dituzu, edo trafikoa murriztu egiten duzu. Nik usten dut, garraio publikoak eta sustatu egin behar diala, baina bai ere gila da, gauza bada zer nahi dugun, eta beste gauza behar da, zein dan orain daukagun egoera. Sistema orokorren aldetikan, aparte Aldundiak egin behar dituenak, ze horiek Aldundiaren esku daude, plan orokorrak bat eta hiru alternatiban proposatu egiten du, bide berri bat sortzea Amuteko atzekaldetik, Zorondonea eta Mandobidea izena duten eremu berri horietatikan, beste irtenbide bat emateko mendebaldeko bidea erabiltze ez duena.
Gero, kale horiek ze zabalera izango duten, ikusteko dago. Egia da oso eskas ibiltzea arazoak ekartzen dula, ze gero bidegorria sartu behar da eta bidegorriantzako tokirik ez dago. Asmoa ez da trafikoan gehiegi oinarritutako zerbait egitea, baina badaude puntu batzuk hemen behar dutela nolabaiteko konponbidea, adibidez, Kosta kalean ikusten da, errepide horrek daukan sekzioa ez dela izan daiteke nobiena, Mendelun adibidez berdina gertatzen da. Kalea, kotxeentzako erreia nahikoa da, baina trafiko asko gastatzen duen kale bada, baina gero espaloiaren zabalera oso murritza da. Puntu batutan 70 zentimetro dauzka. Espaloi horiek handitu egin behar dira eta bidegorriak sartzeko ere espazioa behar da. Orduan hor, ikusi behar da. Gero bai esan behar da, ikusi dituzuen bideo horiek diala gutxi gora berako ideia bat eukitzeko zer izango dan. Ze plan orokorrak esango duena da, hemen plangintza bat egin behar da, eta hemen ez dakitzen bateko eraikigarritasuna, ez dakitzen bat etxe bizitza joango dira, baina gero plan horrek zehaztuko du nola izango diren errepideak, nola izango diren eraikinak, eta bar, orduan, bideoan ikusten dena gutxi gora berako, bai. Baina ñabardura bat, ingo diot kideari, parte hartze prozesuak ez du kotxea nolabait baztertu, esan duena da, hau batez, mugikortasun eredu alternatiboak sustatu behar direla. Kotxearen inguruan, igual lurraldeak daukan egitura dela eta sentimentu kontraesankorrak detektatu ditugu. Sakamenaketa handia dagoenez, jendeak kotxea beharrezkotzat hartzen du, baina hau batez esaten da tokietara, adibidez bizikletaz edo patinete elektrikoz, eta nik igual zure aria hartuta eta barkatuko didazue, beste galdera bat dago. Galdetu nahi nizuke, aurrerapenak, aurrerakinak, bizikleta sarea, edo mugikortasun alternatibo horren sarea antolatzen duen o proposamena zehaztuta. Bai, badago, plano bat badago, planak mugikortasun mailaren inguruan lanketa, nik uste oso lanketa polit bat egin zan, oain dela urte batzuk, mugikortasun plana hortan oinarritu zen, eta plan orokorrak hori baliatu egin du. Eta lanketa hortan egindako ondorioak eta irizpideak eta jarraitzen saiatu gea, izan dugun neurrian. Zuenak hartu dituzu, mugikortasun plana? Mugikortasun planak hartzen zitunak, bai. Egindako ondorioak, gainera parte hartuta izan zen? Karo, azkenian dokumentu horrek oso lanketa zehatza egin du hortan, eta proposamen zehatza sartzen ditu orduan ikusi ditugunak, sartu daitezkenak, danak zuzenean sartuko dira. Lujo bada, alako oinarri bat eukitzia, zuk plana egiteko, lehen egindako lana ez dezu bitan ingo. Hori da. Hori oso zehatza da, baina galdera esan egit. Normalian, plangintzak aurre ikusten duenean, etxe bizitza bat desagertu egin behar dela, kale bat bertatik pasatzen delako, bertan bizidanak eskubidea dauka berkokatua izateko. Eta han bizidanari beste etxe bizitza bat ematen zaio eta gaine indemnizatu egite zaio. Hori da gertatzen dena, normalian. Gero bai, nahi etzai gustatzen etxe bizitza botatzea, bai saiatu algara, aldan neurrian, benetan beharrezkoak ez diren etxe bizitza, ez baldin bada derrigorrezkoa, etxe bizitza horiek mantentzen. Baina kasuz kasu ikusi behar da. Suposatzen dut, halako kasu bat baldin badago, elegite bat egin beharko luketela, baldin eta ez badaude ados horrekin. Bai, noski. Eta hori izango zen, ez aurrerapen fasean iradokizunak egiten dira, elegiteak egiten dira,
urrengo fasean, akordioak eta irizpideak onartu eta gero, ezta? Normalian, kasu ezberdinak egon daitezke, galdera oso zabala da, eta gero kasuz kasu begiratu behar da. Adibidez, errepide bat, sistema orokor bat, zure etxe gainetik baldin badijoa, sistema orokor hori plan orokorrak onartzen du. Orduan, orain egiten ari garen prozesua amaitzen danean, behin betiko onartzen danean plan orokor hori, zure etxea antolamenduz kanpo gelditzen da, eta normalian epe bat egoten da, etxe hori botatzeko. Orduan, udala zurekin harremanetan jartzen da, eta espropiazio bat egiten da. Normalian, desjabetzea izaten da prozedura. Nei, tokatu zaizkigunak orain arte, normalian egiten dana, desjabetzera iritsi baino lehen, akordio bat egiten da, eragindako pertsona edo pertsonekin, eta berkokat beste etxe bizitza bat emate zaie, aldala zenbat eta gertuen hobe, eta daukaten etxe bizitzaren ezaugarri hartzekoak edo berdina dauzkanak. Eta indemnizatu egiten da. Beste kasu batzutan, adibidez, plan partzial batek, eremu zabalago batian sartuta baldin bazaude, eta adibidez, egitasmo baldin badago, 1000 etxe bizitza egiteko, zuk etxe bizitza daukasun toki hortan, zuk sartu egitezea plangintza hortan. Eta orduan, baita ere, eskubidea daukazu birkokatzeko, baina aparte, zuk zure lurzoruarekin eta bar, sustatze hortan sartu egitezea. Eta berdina, egin egite zaizu, beste etxe bizitza bat emate zaizu, baina baita ere, sartu egitezea, eta etekinak ateatzen dituzu, beste sustatzaileek bezala. Orduan, kasuaz kasu begiratu egin behar da. Ze ez da beti gauza bera, baina bai beti gertatzen da, plangintza edo apoaren ondorioz etxe bizitza bat desagertu behar baldin bada, etxe bizitza hortan bizi dana, lasai on daitekela, ze eskubidea du beste etxe bizitza bat jasotzeko. Baina eskubidea du planaren kontra jartzeko ere, bai. Jartzen naiz, hori beti, eta gainea plana idazten danean, idazten duena kontu eduki dezake eta saiatu daiteke etxe bizitzak ez botatzen. Batez ere egoera honian baldin badaude eta hiribilbean ondo sartzen baldin badia. Galdera gehiago ez badaude. Eskerrik asko emango diegu, torri direnei eta etxetik ikusten direnei. Animatzen zaituztet, ostiraleko tailerrera hurbiltzera. Formulario bat dago, izen emate formulario bat dago, baina segurazki momentuz badago tokia. Eta eskerrik asko eta horren arte.